Eure. Azken agurra, hau etor zareten guzti hori. Guztura etorritzen die urtez urte, eta ikusitzen dugu euren borondate hona ipintzen derela manualdera dato zenien, eta azken agurra egingo dabean eurek, hemen buelta guzti emongo dabe. Bera, gora, txikiak egin dauena, eurek egingo dabe. Eta txaloa eurentzat. Eurek alegin guzti txendere guztura ameko lagunak egon deizen. Horreko zezaita semeak. Izeta bigarrena eta izeta laugarrena. Horrek ametik eta askoitzire doa aiara inoeron golek ezarri lepoan hartuta ja. Ederto, buelta gora. Jarriketa. Hori da gogoa, hori da gogoa. Horreko zuez. Zeo zer egin berde Jose Ramonek. Hori eta hori gora. Hori. Gehiago bizile egia. Urte askotan. Izeta bigarrena, laugarrena eta semeak. Hori gogoari. Hori txalotzekoa da, etorri ona mainu aldera eta horrek egiten da bena. Guztura geratzen direurek eta baita berek ikusitzen gauzeno guztura geratzen gara eurokaz.